Aurtengo urtea nahiko ona izan da nekazaritzarako, eta Arabako patata ez da salbuespena izan. Merkatuko goraberak alde batera utzita, tuberkuluak lurraldeko eskualde batzuen simboloa eta ikurra izaten jarraitzen du. Udapa kooperatibakoek diotenez, patata ekoizteko erabilitako hektarea kopuruak behera egin du. Beherakada hori eta Europa hegoaldeko beste lurralde batzuetan gertatu den beherakada oroar oso antzekoak izan dira. Era berean ekoizleek profesionalizaziora jo dute eta horri esker sektorea egonkortzea eta lehiakorragoa izatea lortu dute. Arabako Foru Aldundiak patata bultzatzea erabaki du eta horretarako soro ureztatuen alde egin du. Arabako lurralderako patata bertoko produkturik famatuenetako bat izateaz gain, garrantzirik handienekoa ere bada. Arabarroi patata zale deitu izan digute beti. Hala ere, egia da patata soroetan hektarea kopurua jaitsi dela. Bai kontsumorako pataten kasuan, bai ereintzarako pataten kasuan, eta jaitsiera hori nahiko nabarmena izan da azken urteetan. Azken 3 urteetan izan ezik, ereintzarako patata ekoizpenak lehengo kopuruei eutsi dieta. Eta kontsumorako patatak ere eutsi egin dio. Hala ere, azken 10 urteotako balantzeak garbi erakusten du jaitsiera bat egon dela. Horregatik, datorren urtetik aurrera, aseguru polizei buruz aholkuak jasotzeko diru laguntza bat jarriko dugu martxan, bai pataten kasuan, bai lursail ureztatu guztien kasuan. Era berean, lursail ureztatuek behar duten azpiegitura guztia lortu arte, lanean jarraituko dugu. Udapa kooperatiba bat da, eta nekazariek, enpresa kudeatzaileek eta langileek osatzen dute. 1993 urtean sortua, patataren merkatuan espezializatu zen, eta kalitatearen bitartez ekoizleak defendatzea du xede. Hori dela eta, Eusko Label etiketa ezinbestekoa du. Merkatuan sona handikoa baita hainbat arrazoirengatik, besteak beste, patata ekoitzi, manipulatu eta merkaturatzeko araudi benetan zorrotza duelako. Gaur egun, Udapak 2000 tona patata Eusko Labeldun egiaztatzen ditu urtero. Esan beharra dago, Araban azken urteetan gero eta patata gutxiago ekoitzi dela. Beherakada nabarmena izan da. Dena den, ez pentsa hemen bakarrik gertatu denik. Europan patata ekoizteko banaketa bat egin zen, eta badirudi Europa iparraldeko herrialdeetan gehien bat ekoitziko dela. Eta Europa hegoaldekotan, Italian, Espainian, Grezian, patata ekoizpena jaitsi egin da. Eta gu jaitsiera horren biktima izan gara. Une honetan Araban batez beste 55.000 tona patata ekoizten da urtean. 55.000 tona hoietatik 12.000 ereintzarako patata labelduna da. Gure betiko ezaugarria hori izan baita. Kopuru horren erdia, 6.000 edo 7.000 tona alegia, kontratupean ekoizten dugu labelerako. Eta 6.000 tona hoietatik 2.500 bat iritsiko dira merkatura labelaren eskutik. Beste 2.500 tona berriz, Euskal Baserriren bigarren markarako izango dira. Aurten udaberri luzearen ondorioz, hektariako ekoizpena besteetan baino handiagoa izan da. Aurten patata ekoizpena mundiala izan da. Ia ez dugu udarik izan, halako udaberri luze bat izan data. Baina patata soroek eskertu egin dute. Temperatura suabeak, freskoak, euri asko tarteka. Patatak batez ere hezetasuna behar du, eta 20-25 graduko temperatura, eta egun luzeak, argitsuak. Eguraldiak patata soroetan betetzen duen zeregina erabakigarria da. Iaz esaterako eguraldia ez genuen lagun izan. Berandu ere ingenuen, gauzak ez ziren ondo joan. Batez beste, 34 edo 35 tonako ekoizpena izan genuen hektareako. Eta urten, gauza bera eginik, soroetan denbora bera pasatu arren, 56 tona hektareako ari gara lortzen. Eta hori zergatik? Ba, eguraldiagatik. Eusko Labelek prozesu osoa kontrolatzen du, soroetatik salmentaraino. Eta teknikariek ia egunero bisitatzen dute Udapa. Kooperatiban bertan azaldu digutenez, marka hau batez ere kontsumitzaileei zuzenduta dago, eta merkatuan emaitza onak ematen dituen bitartean, ekoizleentzat erabat onuragarria izango da.
Patata labelduna bertokoa izatea ez da gure patataren ezaugarri bakarra. Bertokoa da, bai. Baina horrez gain, labela lortzeko protokoloa ere zorrotz bete behar du. Bertokoa ez ezik, kalitatekoa izan behar du. Arabako patata izatea ez da dena. Arabakoa eta kalitate honekoa izan behar du. Bi gauzak. Badago protokolo bat bai ekoizteko, bai ontziratzeko, bai merkaturatzeko. Trazabilitatearen gaiarekin egin behar dugun dokumentazio guztiaz gain, ekoizleek urtero hainbat ikuskapen gainditu behar dituzte. Ikuskapen horiek hasik egiten ditu. Beretzat aritzen den laborategi baten bitartez. Laborategiak esango du ekoizpen integralerako irizpideak bete diren, ala ez. Arabako patata eusko labelduna merkatuetara iritsi zenetik, 20 urte igaroak dira. Eta Udapa kooperatibarentzat funtsezko tresna bihurtu da, asko laguntzen baitie lehia gogorrari aurre egiten. Gu 93. urtean hasi ginen patata eusko labelduna ekoizten. Beraz, 21 urte daramatzagu. Eta urte hauetan guztiotan marka hau gorpuztuz joan gara. Produktu hau aurrera atereaz joan gara. Nola? Disiplina eta fideltasun handiz. Patata labeldunaren kasuan oso zorrotzak izan gara eta oso zorrotzak gara. Protokoloa zarago joan izan dugu, zeren protokoloaz gain merkatuko exigentziak ere hortxe daude. Patatak Udapan sartu orduko hainbat baeketa gainditu behar dituzte. Eusko label etiketarekin patatarik onenak baino ez baitira ontziratzen. Hasiko teknikariak urrats guztiak ikuskatu ditu. Arabako patataen kasuan gertatzen den bezala, Eusko labeleko produktu guztiak dauke zehaztuta kontrol plan batzuk. Eta kontrol plan hauetan dago jarrita kanpaina guztian zehar egin behar diren auditoritza kopuruak eta zein epeetan egin behar diren, hartu behar diren lagin kopuruak eta noiz hartu behar diren. Guk bizitatzen ditugu soroak ja uztailan, udapartean, landarea ja erabat jasotzen hasi baino pixka lehenago, eta ontziratze zentrotik etortzen denetik, kanpaina bukatu arte martxoa apirila aldera. Eusko labeleko produktu guztiak, Arabako patata bezala, legeria betetzeaz gain, dauke zehaztuta reglamentu bakoitzan bete behar duten ezaugarriak. Orduan guk, gure auditoritzen bitartez eta lagin hartzearen bitartez, ziurtatzen dugu kalitatea, ziurtatzen dugu barietatea eta ziurtatzen dugu bere jatorria. Orain patata hauek merkatuetara ateratzeko prest daude, batez ere Euskadiko merkatuetara iritsiko dira. Eta euren jatorria, elikagai segurtasuna eta kalitatea erabat bermatuta egongo dira. Eusko labeleko Arabako patata batez ere Euskal Herrian saltzen da. Badago beste merkatu txiki bat Madril aldean eta gertuko eskualdeetan, baina batez ere hemen. Supermerkatuetan eta denda txikietan ere bai, eta kontsumitzaileak apreziatzen du produktu hau bere kalitateagatik eta hemengoa delako. Patata eusko labeldunak kontsumituzkero, kalitate handiko patatak jateaz gain, Arabako ekoizleen alde ere egingo dugu. Diru aldetik patata oso garrantzitsua baita Arabako zenbait eskualdetan.